Kaixoenei, gaurko saioan futbola hitz egingo dugu, eta futbola hitz egiteko gainera bide bastante kurioso bat hartu dugu, dala, bueno, Euskal Herrian bizian eta euskaraz dakin zale galiziar batekin bere Galiziako taldeaz ez, bueno, bere talde bakarrik izango da, deporrez hitz egitea. Eta bueno, horretarako David daukagu. Kaixo, David? Kaixo, arratsalde on denei. Nik Davidez esan dezakedan gauza bat da, ezagutu nun egunetik, dakiala euskara ikasten zebilela, eta deporrekoa zela. Orduan, da zerbait oso barruan daramazuna, ez oso egiten zaituna, ez? Bai, egia da, hola da. Nola konektatu zenun deporrekin? Nundik sortu zitzaizun deporzaletasun hori? Normalean, nik uste dut, oso prozesu logikoa da, zure familiari, zure senidei, kasu honetan, nire osaba guztiei eta nire aitari asko gustatzen zitzaiela eta asko gustatzen zaie futbola. Orduan nire aitarekin eta nire osabarekin joeten nintzen Riazorera txikitatik. Nik garai hortan, hori esan behar dut, niri ez zitzaidan gustatzen futbola. Eta nik joeten nintzenean Riazorera hori zen niretzako tortura mota bat. Gainera nik joeten nintzen Gabonetako zuhaitz bat bezala. Banderola, txapela, lepokoa, baina kontua zena, ni hor nengon beste gauzak egiten eta ez da zelaiara begiratzen, bueno, ez nuen begiratzen zelaiara, futbolera, ez. Ni nengon ean, Riazoren, nire aitarekin eta nire osabarekin. Baina dena den, zerbait nire barruan sortzen ari zen, hori egia da. Eta ni oso naturalizatuta neukan, asteburuan, bueno, bi astebururo, ni Riazorera joan behar nuela, nire aitarekin, eta orduan, horrela pixkat hori naturalizatu eta barneratu nuen hori normala zela, zeremonia bat bezala. Batzut, mezara joeten dira, eta ni Riazorera joeten nintzen nire aitarekin. Eta gero, eskerrak bazegoen beste tipo bat, nire adinakoa, gaur egun nire oso lagun bat, ondoan ezeritzen zen bere aitarekin, eta bion artean gutxienez, zerbait jolasten genuen, edo horrelako gauza, denbora pixka pasatzeko. Egia zan, futbola ez genuen ulertzen, eta hori, mutilain txikiak, imaginatu. 90 minutu eserita espektakulo bat ikusi. Baina hori, esaten dizun bezala, zerbait sortzen, egositzen ari zen barruan. Eta gero, ni konturatu nintzen, hori bai, zen nire rollo, edo gustatzen zitzaidan karra da. Baina, bueno, konfidantza daukagu, y como esto no lo va a hacer mucha gente, ahí va, botako dut. Gogoratzen dut, nik neuzkan 12 urte. Eta hori zen Riazoren partida bat, Depor Celta, bigarren maila. Eta zuk ondo dakizu, horri buruz batzutan hitz egin genuen, derbiak Galizian ez dira hemen bezala. Derbiak Galizian dira nahiko basatiak, eta cosa seria. Eta orduan, hori, partida horretan, azkenean Zeltak irabazi zuen, huts bat, eta gainera penalti injustu batengatik. Eta kriston giroa zegon egun hortan, A Coruñan, eta, zelaian pasada bat un flip, no? Eta orduan, nik gogoratzen dut, Depor atera zenean, zelaiara, ziren, nik pentsa, 12 urte.
eta hasi ziren bengalak eta petardoak eta banderolak, ze giro polita, hau bai, ze partida hoia beste kontu bat da. Eta gainera, detalle bat, konturatu detaileak nire kamisetana, 87. Hau da, justu urte hortan. Eta bueno, azkenean, como acaban todas las macarradas, Kriston Liskarra, poliziarekin, pasada bat. Ni nengon preferentzia batean. Ni ez nengon porteriaren atzean, Baizik eta, bueno, nire aitarekin eta nire osabarekin partida ikusten como un señor. Campo, tal, fuera de juego, dena oso ondo ikusten zen dena. Baina nik egia zain, egon nintzen partida osoa Liskarra egitatzen. Eta orduan, nire 12 urtekin hori ikusita digo, orain ja pixka gehiago gustatzen zain. Giroa, futbola, nola, beste modu bat futbola bizitzeko, eta justu urte hau oso erreferentziala da, ze justu urte hortan Riazor Blues sortu ziren. Eta momentu horretan, partida horretan, ez zen insistitzen Riazor Blues. Baina justu partidaren ondoren, edo ondorio bat bezala, gazte batzuk, gaur egun, ni baino zarragoa garai hortan, gaur egun nire oso lagun batzuk gehienak, sortzaileak, erabaki hartu zuten, eta Riazor Blues talde urta bezala sortu zen. Niretzako hori zen inflexio puntu bat. Hortik aurrera ja, gustora juten nintzen futbolera. Naiz eta, bueno, ni, claro, 12 urtekin, ni ez nintzen juten beraiekin. Baina, bueno, ja, gauza pixkat erreferentziala bihurtu zen. Giroa, eta taldea, eta jendea, eta, bueno, harremanak, ondo, osea, ja ezberdina ikusi. Hori zen nire inflexio puntu. Azkenen kontua da pixka bat zure jendea topatzea, ez? Gertatu zana hori izan zen, zure jendea topatu zenula, eta ja behin zure jendea topatzen dezunean, edo zertan, osea, futbolean ere, baina edo zertan bizitzan, zure jendea topatzen dezunean askoz gustora gozoaz. Guztira askoz gustorago bizitzen dezu edo zer. Bai, hori da. Azkenean, jendearekin konektatzen duzunean, eta ikusten duzu, badaude esparru batzuk gauzan partekatzeko pasioa, edo, bueno, saletasun bat, eta orduan digo, ze ondo. Bai. Hortik, erlatiboki gutxira, ez? Etorri izan garai oso potentea, behintzat mediatikoki, deporrentzako, ez? Superdepor deitu zana, eta, bueno, pues, portaden garaia, ez? Nola gogoratzen dezu hori, nola bizi izan zenun? Horren nostalgia daukazu, nola bizi zenun? Bai, baina hori esan baino lehen, da historia pixkat, ze, klaro, ni kriston sortean neukan. Nik hori dena, bizipena lehen lerroan dazkat. Nik hori dena bizi nintzen. Riazoren eta kanpoan juten partidak ikustera, baina hori baino lehen, kriston trabesia del desierto egin genuen, orain bezala. Orain, igo baino lehen begira zenbat urte egon ginen bigarren mailan eta bigarren B edo primera ref, garai hortan, igual. Nik gogoratzen dut, hori, denboraldia 89, denboraldian, Deporrek jokatu zuen promozioa Teneriferen aurka, eta azken partidan eta geratu zen bigarren maila. Kriston hostia, A Coruña, kriston hostia. Hori gertatu baino lehen, Rayo Vallecanoren aurka baita ere, otra cagada eta bigarren maila. Orduan, ze gertatu zen? Eta hau da pixkat deportibismoaren epika, beti sufritzeko. Es impensable erreza irabaztea, beti sufritzen. Parecemos chiquitas. Eta sufrimenduaren bidea beti. Eta orduan, denboraldia,
91 denboraldian, bai, Igo Deporrek, igo zen, azken partidan, Murziaren aurka, eta gainera partida, momentaneoki bertan bera geratu zen, ze teilatu bat, hasi zen, erre zuen, osea, bengala batengatik, bapatean, hasi zen, dena desastre bat, suhiltzaileak, sua, por todas partes, jendea sartzen zelaian, saltatzen gradetik zelaiara, eta hori zen, gure adineko lehenengo garaipena. Bigarren mailatik lehenengo mailara igotzea, Murziaren aurka. Hori zen, ekainan, gainera, dakat, apuntatuta, ze justu, egon nintzen, bete beharrak egin nuen atzo, eta dakat liburu txiki bat, gure historiako liburu txiki bat, eta hori zen, esango dizut, non dago. Bueno, ez dute, ekainan. Eta hori zen, lehenengo hito, esango nuke, gure lehenengo garaipena. Gure memoria historikoa gaztea bezala hori zen pasada bat. Gero, urrengo denboraldian, datorren denboraldian, promozioa jokatu genuen Betisen aurka. Eta azken partidan, Sevillan irabazi genuen, eta Depor mantendu zen lehenengo mailan. Gero, Superdepor iritsi baino lehen, edo ia Superdepor zen, Jukicen penaltia, Valentziaren aurka. Gogoratzen duzu? Ez gogoratzen penalti hori. Zut imaginatu, ze drama. Azken partida, ligako azken partida. Valentziaren aurka, A Coruñan. Depor, lehenengoa, Barça, bigarrena. Gure esku zegon, liga irabaztea. Gure esku zegon. Eta azken minutuan, penalti bat. Bebetok ez zuen bota nahi. Eta Jukic, el central serbio, dice, el penalti lo tiro yo. Eta flojera de piernas, eta González, zegero errealeko atezaina zena, blokeatu paratu zuen penaltia, eta liga galdu genuen. Hori guretzako zen hostienik, hori dakat buruan oso sartuta. Ze momentu gogorra, nola zegoen Coruña partida baino lehen, nola zegoen Coruña aste hortan, eta bapatean, azken segundutan, eta aukera hau galtzea, eskuen artean, terrible, dramon. Eta guk pentsatu genuen, jazta, hori ezinezkoa. Hori zen gure aukera bakarra, eta jazta, jarraituko dugu sufritzen, ze hau ezinezkoa da. Ez, ze hau da Superdepor. Urrengo denboraldian, errege kopa bat irabazi genuen, baina nola ez, beti bezala, kon epikarekin. Valentziaren aurka, Valentziaren aurka, Valentziarekin galdu genuen liga bat, aurreko denboraldian, eta da rebantxa bat bezala. Eta finala, kopan, kopa jokatu genuen, Santiago Bernabéu, Madrilen, Valentziaren aurka. Partida ondo, partida polita, Manjarin, Deporreko jokalari batek, gol bat sartu zuen, batuts, todo como Dios, jazta, irabaziko dugu, bapatean, eneko, kriston ekaitza, baina kriston ekaitza, partida bertan bera geratu zen,
10 minutu bukatzeko. Falta zirela, 10 minutu falta zirela. 10 minutu falta partida bertan bera, gainera, baina exagerau, ze ekaitza. Eta orduan, buelta Coruñara, gainera denok, bustita blai, desastre, gero 7 ordu autokar batean, muriéndonos de frío, eta San Juan eguna, larun batean. Eta bueltatu ginen, deno, klaro, Coruñara. Eta 3 egun beranduago, berriro jun ginen Madrilera, 15.000 pertsona, Azken 10 minutuak jolastera. Azken 10 minutu ikustera. Nik, bueno, neukan, ez dut gogoratzen, baina froga bat edo praktika bat unibertsitatean ikutara. Ni joan nintzen Madrid. 10 minuturako joan nintzen Madrilera lagunekin, berriro, autobus, tal, eta beste gol bat sartu zuen Deporrek, eta irabazi genuen kopa, gure lehenengo kopa, baina gainera simbolikoki, ostia, Valentziaren hau. Eta da, hori zen pixka mendekua, no, rebantxa bat bezala. Eta bai, hau zen, esango nuke, lehenengo Superdeporreko lehenengo hito bat. Eta bai, gero, bizi, guk ikusi genuen hori da ez hasteko. Gainera zuri garain nahiko gaztean, hartu zizula. Osa, esan nahi, oso intensoki bizitzeko garai batean. Hogeita gutxi urtekin. Hogeita gutxi urtekin. Eta orduan zen antifasismoa, zen politika gradetan, zen aktivismo politiko, aktivismo futbolistiko, dena oso lotuta zegoen dena. Gainera, zu pentsatu behar duzu, Deporreko intxada, Deporreko taldea, talde abertzalea, antifasista, eskertiarra, bere garaian, bazegon saiakera bat, eskuin muturra sartzeko, eta orduan Kriston Lizkarrak zeuden futbol zelaian, han bertan, gradetan, orduan, bueno, zen dena, ez dakit nola esan, baina Deporri buruz hitz egiten dugunean, edo zer da deporzale edo deporzale pixka muturra ultra izatea, ez da bakarrik futbola, da futbola eta dira baita ere balore politikoa. Balore ideologikoak, antifasismoa, elkartasuna, eta bar. Eta hori, 20 urtekin beti garrantzitsua da, 50 urtekin baita ere oso garrantzitsua da gure bizitzan da, eta da ipar bat, baina 20 urtekin intentsitate gehiagorekin segurazki bizi da. Eta hori zen oso garrantzitsua gure. Orain esan dezula hori, gainera, nik zurekin noizean behin hitz egiten detenean, hori ez, edo ikusten ditudanean egite dituzun gauzak, eta noa Coruñera ezaki zeri buruz hitz egitera, da noa Coruñera ezaki zeri buruz hitz egitera, eta Deporren bueltan da askotan, baino izaten da antifasismo ikuspegitik, ez? Eta hortikan pixka tiraka, jake kontatu zenian gauza bat, iruditzen zait dala momentu egokia. Bai. Badagola historia bat, Deporreko jokalari batekin, ez? Eta fasismoari aurre egitearekin, nola itzateko, kontatu nola izan zan hori? Bai, badago historia bat, nire ustez oso polita, gogorra, gordina, baina polita. Eta da Bebel Garziarena. Bebel Garzia zen Deporreko jokalari bat, eta bera zen militante sozialista bat. Bigarren Republikan eta justu estatu kolpean. Militante sozialista baina espesoekoa. Zabeste alderdi marxista batean zegoen. Eta oso ospetsua ezaguna zen Coruñan, ze hori, Deporreko jokalaria zen. Eta bueno, fusilatu zuten Torre de Herkulesen ondoan gainera. Oso simbolikoa lekua. Bueno, Torre de Herkulesen ondoan
fusilatzen zituzten jendea. Militanteak, anarkistak, nazionalistak, ezkertiarrak, sindikalistak, eta bera, fusilatu zuten. Orduan historia, Eduardo Galeano narratzen du, liburu batean, berak idatzi zuen, eta oso historia gordina baina polita. Beraz egon, pelotón de fusilamentoren aurrean, eta Eduardo Galeano esaten du, jugador gallego, los que lo van a fusilar, gallegos. Berak esaten du, gallegos como él, amantes del fútbol como él. Hori esaten du Galeanok errelatu horretan, no? Eta momentu batean, berak, zien, quiero mear. Orduan, vale, pues meo. Entonces se baja la vitrina, se pone enfrente de ellos, les mean las botas, eta behin bukatu zuenean, esan zien, ahora sí. Baina, kriston simbolismoa eta kriston indarra bere azken keinua. Eta Eduardo Galeano oso impresionatuta geratu zen historia horretan, eta idatzi zuen relato bat horri buruz. Eta gero A Coruñan guk egiten dugu urtero omenaldi bat. A Coruñan abuztuaren 17an ospatzen dugu Dia da Galiza Martir. Oroitzapena bezala, omenaldi bat, martirrak eta errepresaliatuak gogoratzeko. Eta orduan, justu, A Coruñan eta, Rezo eta beste Federación de Peñas eta Peña batzuk, ospatzen dugu jardunaldi bat, bere figura goraipatzeko pixkat eta gogoratzeko, eta batez ere, hori, azkenean futbola oso dinamikoa da, talde animazio taldeak oso dinamikoak dira, sartzen ari dira, segituan gazteak, eta oso garrantzitsua da transmisio hau mantentzea. Eta gaur egungo gaztei azaltzea, nor diren pertsona referentzial batzuk. Nondik gatozen, ez? Azkenean nondik gatozen hori ezaztea. Bai, niri ere hori oso garrantzitsu iruditzen zaitei esan. Horregatik, nik entzuten dudanean, futbola bada pixkat alienantea, segun nola bizitzen duzu futbola, edo ze egiten duzu grada batean. Gure kasuan, guk saiatzen gara gradak politizatzen eta jendeari transmisio hau mantentzea. Azkenean balio dezake komunitatea egiteko eta balio dezake rebindikaziorako, ez? Nik beti gogoratzen dut dan ere konfiantzazko bideoietako bat rekurritzen dezunan, noizean behin barre egin nahi dezunean. Dago partido bat Celticena ustet erregina hilberri zala, edo horrelako zerbait. Bai. Eta orduan, beldurra zeukaten nola reakzionatuko zuten edo horrela, ez? Eta erabaki zuten isiltasuna beharrean txaloka astea. Zen, esate zuten txaloka asteen bagea, desaktibatuko ditugu Celticekoak eta ez dute jakingo zer egin. Eta orduan hasi zian oiukatzen familia reala gorroto badezu txalo egin, familia reala gorroto badezu txalo egin, eta zegoen jende guztia txaloka, eta klaro, horrekin buelta eman zieten, ez? Eta bai, azkenean, da espazio bat, balio dezakena gauza askotarako, eta gauza egitekoa da. Onerako eta edo txarrerako. Literal. Baina zu bidea erabakitzen duzu. Eta, orain pixkat salto handia da, baina, beste gauza bat nahi nuna komentatu zen, hori, zuk esan dezulen, asko sufritzeko taldea zeatela eta guzti hori, baina garai hau, azken urte hauek izan dira pixkat eromena, ez? Nola izan da
depor izan, ez? Pues, eta bastante momentu eskasean egote hori. Nola izan da, bueno, desertua ez dut esango ere, porque ulertu daukadanagatik jende desiente juten zan estadiora eta guzti hori. Eta gero gainera, zuk bizi izan dezu instantziatik. Osa, zuk Bai, gainera dukazu, ez? Nola bueno, izan da hori? a ber, oso gogorra, urte desente egon ginen, bueno, lehenengo maila, sortzi urte lehenengo mailan egon gabe. Baina hortaz aparte, azken 10-11 urte gogorra ziren, hori jeisten igotzen lehenengo denboraldiak eta gero ja putzuan sartu ginen y no hay Cristo de salir, eta oso zaila. Bigarren maila oso zaila da, bigarren B ni te cuento, eta zuk naiz eta dirua eduki oso zaila dira, oso zaila da gero asmatzea fitxajekin, fitxajeak ez dira berdina lehenengo mailan, bigarren edo bigarren B, da futbola ezberdina da, eredu futbolistikoa ezberdina da, eta jokalariak ezberdina dira. Orduan, egon ginen urte desente asmatu gabe, eta kudeak eta ekonomikoa eta deportiboa, batez ere deportiboa desastrosa, eta orduan, claro, azkenean eraginak ikusten dira klasifikazioa eta garren bemaian, hainbeste urte jarraian. Orduan oso zaila eta oso gogorra zen. Hortaz aparte, nola sentitzen duzu eta nola ikusten duzu egoera urrutitik, Euskal Herritik. Ni hasieran bigarren me, partida gehiago ikusiko ditut. Huesca, ezakitze, bueno, Aragon, bazeuden partida, baina tantxetan pentsatzen nuen, digo, jazta, urte bat infernuan, eta gero ja berriro, agora. Baina ez, urte, eta beste bat, oza, gogorra. Nik gogoratzen dut, episodio, batez, bereziki gogorra, promozioa galdu genuenean, Albaceteren aurka, orain dela 3 urte, uste dut, Albaceteren aurka. Orain dela 3 urte, ze gero orain dela 2 urte, igo ginen, okeres banago, Barça beren aurka Riazoren. Baina orain dela 3 urte, promozioa jokatu zuen deporrek Albaceteren aurka. El empate balia, baina sufrimendua beti. Eta galdu genuen Akoruñan. Ni jo nintzen larun bata goizean, atera nintzen Lasartetik, iristeko partida daño. Eta egon nintzen partidan, galdu genuen, eta igandean, imaginatu ni berriro Akoruñatik ona, kotxez bakarrik, eta benetan, esaten dizut negarrez, oso emozionatuta nengoen. Negarrez, bakarrik kotxean, kagun dios, berriro. Beste kagada bat, berriro, ze gogorra depor zalea izatea. Eta gogoratzen dut, gainera dakat, ni dakat abesti bat, The Fisherman Blues, The Waterboys, talde irlandar bat. Eta pixka nostalgia sentitzen dudanean, abesti hau beti entzuten dut. Eta egon nintzen, tramo luze bat entzuten abesti bukle, retroalimentatzen nire pesimismoa eta nire tristura. Eta ze gogorra. Hori zen, orain dela 3 urte. Albaceteren aurka. Eta gero, orain dela 2 urte, igo ginen Barsaren aurka, Barsa beren aurka, jo nintzen Akoruñara, partida ikustera, eta bueno, ja beste sensazioa, eta gero ja azkena, orain dela 3 aste, Valladolid. Ni gogoratzen naiz, kurso erdian edo horrela, temporada erdian edo horrela, igual erdia ere ez, baina aurkitu ginen egun batean,
eta nik esan izun, ze moz ikusten duzu Depor, eta zuk esan zenian, nola esten gotoaz conmigo. Eta esan nun, eta bai, klaro, orain igual luzeago hitz egiten pixkat uler dezaket nundi atorren hori, ez? Talde sufritzailearen gauza hori. Gugea especialistak en cagarla. Orduan digo, eta begira, orain dela 3 aste Valladoliden, baju nintzen, del tirón, junta etorri egun berean, Eta... Bai, gainera zan, igande bat, arratxeloko zeiretan edo horrelako zerbait. Bai, iaia goizeko 3 iritsi nintzen lasartera. Eta horrengo gunean, lanera. Kontua zen, joder, pixkat, flashback bat izan genuen, eta justu nire aldamenekoarekin hitz egiten ari nintzen, digo, hostia, Valentzia, kopa, Valentziaren aurkako kopan bezala, bapatean, 30 gradu, kriston eguraldi ona, guztipean, pasada bat. Eta, sartu ginenean, zelaian, bapatean. Hasi zen. Temperatura geisten, eta hasi zen. Zaparrada bat, baina ekaitz bat brutala, mundiala. Bueno, sineskoa da. Berriro zerbait gertatuko da. Ikusiko duzue, gu artean hitz egiten ari ginen. Ikusiko duzue zerbait gertatuko da, eta edo partida bertan bera, edo hola. Eta ez, azkenean, hori, ekaitza bat, ordu erdiko ekaitz bat, eta gero ja, berriro ireki zuen egunak, eta berriro eguzkia. Horregatik, klaro, gu geunden kamisetak eta bat blai, bustita. Horregatik, nik adibidez, kendu nuen kamiseta, eta gero ez dakizu zen bat mezuak Oruñatik. Ez que telebistan agartu zinen gainera horrela, ez? Horregatik. Claro. Eta nire lagun batzukak Oruñatik ¿estás mamao? Oke, kusik kamisenak zimezuen papao. Nire aitak argazkia bidali zidan WhatsAppen bidez. Bai. Egun hori izan zan oso berezia, ez? Suposatzen dut. Oso. Bidai guztia, hori, distantzian zaudela, bidaia esan nahi dut, Deporrena. Eta pixka bat argia, ez? Eta, oso... Bai, oso, egun oso emozionala. Hortaz aparte, claro, joder, aspaldiko partez bat lagun batzuk. Ez da hain erresa. De hecho, bueno, zuk nire Instagramen agian ikusi zenun argazki bat, nola jartzen nuen Lasarte, Conexión Lasarte Sevilla. Nire lagun bat Sevillatik joan zen Valladolidera. Junta etorri. Eta ni goizeko 3 etorri nintzen entzera. Imaginatu tipo hau. Atera zen larun batean, baina ni dormiz ni hostia. Iritsi, previa egin, futbolera jug, eta gero bidetik lo egin zuen, baina horregatik eta, adibidez, ez dakizen bat denbora neraman tipo hau ikusi gabe. Eta, oso polita zen, izan zen, denok batera egotea eta batez ere bizitzea momentu hain berezi da. Eta ni goratzen naiz, orain dela urte batzuk, ez naiz goratzen orain dela zenbat urte, baina jo nintzen zubietara Realeko neskak ikustera, eta jolastezun lasartear batek. Eta ikusi zian lasarteko batek, eta saludatu intzian, oseke, tal ikual. Baina ni arean nindoan, Tximista Ballekarreko lagunak dazkadalako. Tximista Ballekarra da. Eta orduan, ni nindoan, zedon, lasarteko jendea, baino ni nindoan, con un grupúsculo de colgaos, Tximista Ballekarrekoak. Eta pentsatzen dut, agian ez, pentsatzen dut, igual zuri urrengo urtean antzeko zerbait pasatuko zaizula. Porque partida asko daude Euskal Herrian, eta zure hemengo lagunak, egongo dira, probablemente beste aldean, ez? Bai, bueno, baina ondo, baina niri gustatzen zaite Reala baita ere, eta niri gero asko gustatzen zaite Reala eta Osasuna. Orduan, bueno, egia esan, kriston konplizitatea
daukagu gu artean. Ordan niretzako ez da inarra. Eta gero hortaz aparte, Deporre jokatzen duenean hemen, baina zu badakizu, hemen Deporre jokatzen duenean, txartel eta ibiltze petata daude. Gainera, ja, ezke denak ezagutzen dute Lasarte, eta denak badakite, ona etortzerakoan Lasartera joan behar dutela. Bueno, ez da grupuskuloak bai, baina, bueno, montatzen. Eta, ze zaletasun, osea, zer daukate, Deporreko jendeak zer dauka, rollo ona Euskal Herrian, Osasunarekin eta Errealarekin edo zu bakarrik. Osea, porque normalean egoten dira... Taldeak bezala. Osasunarekin batez ere. Osasunarekin kriston harremana iztua dago, eta Errealarekin baita ere. Eta Alabesekin. Esango nuke, Atletik beste kontu bada. Atletik historikoki, atletik zaleak historikoki kriston harremana daukate Celta de Vigorekin. Gertzen duzu. Bai. Baina Deporrek kriston Deporrekoa kriston harremana daukagu Osasunarekin, Errealarekin eta Alabesekin. Osea, Celta babesten ez duten beste guztiekin, basicamente. Kasualitatez. Vale, bueno, a ver, zemouz juten zaizuen demoraldia. A ver, behingoagatik... Gauza bat esango dizuten primizia. Esan. Egingo dugu kamiseta bat, eta agertzen da Lasarte. Ojo. Lasarte izena. Bakizu zergatik? Zergatik. Hori gertatu zen, ona etorri nintzenean, orain dela ja ia 9 urte, Depor lehenengo mailan zegon, eta bueno, jokatu zuen Deporrek Eibarren. Baina, nire lagunak, 20 piko pertsona, Lasartera etorri ziren. Orduan, kontua zen, plana zen, larun batean, goizean ateratzea Koruñatik, eta Sevillatik, tipo hau, etorri zen Sevillatik, Lasartera. Que gainera, iritsi zen, y había como la feria de abril aquí, y el tío, pero si estoy como en casa. Bai. Semblanza paruzeko movida bat, eta tipo de, ¿pero qué es esto? Yo venía aquí a ver, cortar troncos, eta begira zer daukagu hemen. Bueno, egon ginen goizean, poteatzen, artizarren, jalgin tal, gero iruinera, eta gero gauean parranda, eta Avenidan, eta Patrizion, eta hurrengo egunean, goizean goiz, Eibarrera. Ze logikoena izango litzateke egitea. Baina beraiek nahi zuten ona etortzea, nire alaba ezagutzea, eta bueno, nire pixkat hemen egotea nirekin. Eta gero igandean jun ginen denok, Depor ikustera, Eibar. Bueno, Patrizion, entre kopa y kopa, badaukagu tipo bat oso sortzailea den, eta asmatu zuen kanta bat. Eta kanta zen, dicen que estamos locos de la cabeza, ¿cómo era? Dicen que estamos locos de la cabeza, más de 40 horas de carretera, no nos importa la vida una puta mierda, hoy estoy en Lasarte, mañana en Eibar. Eta orain justu proiektuan daukagu kamiseta bat egitea, kanta horrekin. Eta niretzako da pasada bat eta ohore bat, joder, Lasarte izen aramatea All Faceseko kamiseta bat. Joder, ze guai. Anekdota horretan baita ere erakusten da komunitatearen indarra, ez? Azkenean, haiek etortzea zure alaba ezagutzera, eta, ez? Hori da pasada bat. Ni ona etorri nintzenean, kriston agurra eman zidaten oso polita, usiarentzako kamiseta bat egin zuten, Deporreko kamiseta bat, eta atzean usiaren izena eta ikurrina bat, eta gero aparte, All Faceseko bufanda bat,
egin zuten Uxiaren izenarekin. Oda, Ze guai. niretzat, nik egia esan oso babestuta edo maitatuta sentitzen naiz, Coruñako jendearekin. Naiz eta hain urte kanpoan egon eta dena den oso, bai, zuk esaten duzun moduan, komunitatea handi badaukagu. Claro, eske azken gainera pasatu dituzu urte asko, ez? Bertan, neiz da distantzian urte batzuk eman, bertan ere pasatu dituzula urte asko, eta ordan hori, pues hor, egindako harremanak eta laguntasuna eta bizipenak, pues hor, gelditzen dira. Bai, eta oso garrantzitsua da hori dena mantentzea, mimatzea eta zaintzea. Horregatik ni badakit ezinezkoa dela Uxiak, nire alabak, nire pasioa mantentzea edo jarraitzea modu berdinean, zebera azken finean, ja hemengoa da, eta berak ez da biziko nik bizi nintzen bezala futbola, giroa, sentimendu hori. Baina dena den, bera jaio zenetik Deporreko bazkidea da. Eta bueno, nik beti esaten diot, joder, zure aitatxoren taldea, ez da bakarrik futbol talde bat da, baizik eta sentimendu bat, identitate bat, garrantzitsua da, zure bertako taldea babestea, eta ez Madrid, Barça, esto, lo otro. Batzutan, pues ez dakite, orain dela gutxi ikastolan, derbi Barça-Madrid derbi baten aurrean, galdetu zidan. Aita, ¿y tú qué quieres que gane? ¿El Madrid o el Barça? Eta Uxia, nik gorroto ditut biak. Gude gorrotoa. Eta orduan, ni saiatzen naiz hori, eta gero, bueno, ni badakit bera modu ezberdinean bizi da izen, nire aita ez da pirao. Pero bueno, algo quedará. Nik ere pentsatzen nuen, nire aitari buruz, este tío está pirao, me lleva el fútbol, que es esto, que aburrimiento. Bueno, igual Uxia va a buscarlo. Deporrekoa edo Realekoa biek balio dizute? No, bai. Porque igual hemen Realekoa lagunekin tal, igual egiten ziztu Realekoa. A ber, egia esan, baina bere lagunak ez dira bereziki futbol zalea, baina nik beti esaten dio. Uxia, Depor Reala eta Osasuna. Bai. Eta galdetzen dit. Eta Osasuna zergatik. Joder, izen euskalduna delako. Talde bakarra. Bai. Eta ez dakit lehen esan dugun, baina gainera, memoria historikoaren inguruan lana egiten ari diala, beraien klubeko jendeari gertatu zaion zitzaizkien gauzak, txungoak kontatzen. Zelbeti dire zuzendari bat, edo bai, akatu zuten, bera fusilatu zuten, bai. Bai, egia da. Aurten denboraldi lasai antzeko, aurten, urrengo denboraldia lasai antzekoa tokatzen zaizuen, disfrutatzea daukazuen, eta... Ea, zerbait egingo dugu. Bueno, ona etortzenean nire lagunak, abisatuko dizut, igual, txosten grafiko bat egiteko. Vale. Eta igual, kanta hau grabatzeko. De hoy estoy en la sarte mañana en Eibar. Hori dokumento kurioso izango da, Zuk, badago zerbait nahiko zenukena esan, eta ez dizuena galdetu. Que dices, hau nahi esan. Ez, nik uste dut ondo, bai. Angulo guztiak ikutu ditugu. Vale, pozen naiz. Eskerrik asko, David. Bueno, zuri, joer, placer bat. Vale, venga. eskerrik asko. Horrengora arte, agur. Agur.